Heriotza tabua da, askotan hitza bera ere saihestu egiten dugu. Kulturalki aurreiritziak ditugu, baina hurbil daukagu, heriotza bizitzaren beste aldea da, txanponaren beste aurpegia. Heriotza tabua da pertsona helduen artean, baina umen inguruan ari garenean, ia pentsa ezina da. Nola hitz egin ume batekin heriotzaren inguruan, nola azaldu ume bati, ipuin eta ametsetako munduetan jauzi gabe, gertuko duen laguna, ikaskidea edo maite duen neba hil egin dela. Eta ez duela inoiz berriz ere ikusiko, eta ez dela zeruan dagoen izarra hil egin dela. Aurreiritziak alde batera utzi, eta gai sakon eta gogor honi eutsi dio, egun berri bat haurrentzako antzeslanak. Heriotzaren gaia aipatzen dugu argi eta garbi, inongo taburik gabe, ez? Azkenean hori da kontatu nahi duguna, heriotza zer dan, ez? Lagun batek, oso gertuko lagun batek kontatzen zuen nola bere esaten zioten ume bati, bere aitita zeruan zegola, eta handik urte batzuetara, ume gaixo honek, hegazkin bat ez zerbait ikusi zuenean, ez? Zen zuen, bueno, ja nahiko da, ez? Noiz jaitsiko da aitite zerutik, ez? Eta ez duguna nahien justu hori da, ez? Inor pentsatzea hildako bat zeruan dagoenik edo berriz bueltatuko denik, ez? Justuare bada, nolabait gai sakonei buruz ere ume hitz egitea, ez? Ez daitezela gai arinak izan, dena divertigarria izan, dena parranda, ez? Eta gure barrenean ere ditugun sentimendu horik edo landu egin behar dira, ez? Eta hortze dago apustua. Txikitatik edo umetatik gai honi ohitua ez, hori bai zoritxarra ez, ohitua egotea. Baina gutxienez kontzientzatuta bagaude, errazago izango da etorkizunean horren beste sufritzea ez, edo beste modu batera ulertzea ez. Azkenean da, heriotza zer den ulertzea asaldu nahi genuke. Eli da protagonista, neskato alaia, ameslaria eta ausarta da. Nire pertsonajea da Eli, da neskato bat, neska alaia eta batez ere ausarta. Eli dauka neba bat, Manes deitzen dana, da Manes hil egiten da. Orduan istorioa da nola Elik jarraitzen du bizitza ez, bere neba barik. Elik etxetik ihes egiten du, ezin duelako ulertu, ukatzen du, nebaren heriotza behin eta berriz, eta etxetik ihes egiten du kanpora bidai bat eginez eta bere barrenera bidaia eginez. Ez bidaia fantastikoa da, bere bihotzera egiten duen bidaia.
Gai sakona lantzen du antzeslanak, baina umei zuzenduta dagoela ezin dugu ahaztu. Eta horregaitik, lana estetikoki oso zainduta dago. Tartekatzen duguna da batetik hitza, testuak garrantzi handia dauka, gero bestetik ere aktoren lanak, honek daukan guztiarekin, aktoren arima, gorputza eta hotsa, eta gero guzti honi gehitu dizkiogu proiekzioak. Social sounden laguntza ezinbestekoa izan da emaitza ikusgarria lortzeko. Ikus-entzunezko edukiak gehitu dizkio antzeslanari, bideoproiekzio eta mapping ezberdinen bidez. Zuzendariak nezabena zen errealismo magikoa irudikatu, eta horregatarako elementu guzti hauek nahiko aproposak dira. Orduan nik uste dut lortzen dara hori, kontzeptu errealismo magikoarena. Ez da animazio bat bezain beste fikzioa, baina toke errealistagoa bat deko, baina ez da erreala. Orduan nik uste dut programazio generatiboarekin hori nahiko ondo lortzen dela. Guk egin ditugun elementu gehienak, olatuak, ekaitzak, izar euritea, eklipsak eta abar, dauz egin da programakin. Orduan da sartzea, guk erekitzen dugu interfaz bat, eta interfaz horretan sartu ezakezu edozein gauza. Animazioak, bideoak, programazio generatiboa, nahi bauzu nahi izatekoan motoreak bebai jarri aldira. Orduan kontrolatu ezakezu pila gauza. Gauza asko sartzen badituzu, konplexuagoa da, baina hori da gure ikerketaren zergatia, gauza asko kontrolatu ahal izateko interfaz batekin. Guretzako bai oso teknikoa da, orduan batzutan daukazu marka bat hemen, beste bat hemen, hemetik ezin zara pasatu, orduan momentu batzutan da saiagoa. Hiltzen den pertsonaiak kokatu nahi izan dugu bideoan, proiekziotan, ez dago hortze bertan, eskenatoki gainean, pizka bat bai leuntzeko, hor bai elipsi bat dagoela, ez dugulako zertan morbosoak izan nahi, edo nola hildan, edo nola sufritu duen ume honek hiltzen denean, Gehiago da, heriotza gainditzearena edo heriotza ulertzearena, Eta horregatik hiltzen den pertsonaia ere hortxe dago, bideoan sartuta dago. Ipuin poetiko eta magiko honen bitartez, galera baten ondorioak ezagutuko dituzte umeek, eta bizitzan baliagarria izango duten ikaspena ikasiko dute. Heriotza tristea dela, heriotzaz pentsatu ez duenarentzat. Antzokitik irtetzerakoan material polita ematen diogula jendeari gai honetan sakontzeko, eta lantzeko. Azkenean heriotza gudenon bizitzetan presente dago, bizi garen heinetik, jaiotzen garenetik heriotza hortze dago, gure bukaeran. Orduan horretaz jakitun izan behar dugu behar bezala bizitza baloratzeko.